Sarean zehar irrundiru hogeita lau. Zaren edizio honetan batez ere komentatuko dugu, ikusiko duzue komentatuko dugun berria, nagusia izan dela, pasaden asteburu honetan erdi jakin zen berria eta orain ja baieztatu dena, baina ez dugu programa hau pasatu nahi komentatu barik Apple bere eguneratze prozesuetan aurkeztu duela ordenagailu berriak. Beraz, badakizue normalean Appleri buruz Borjak ez duela nahi hitz egitea, ni tokatu zei kasu honetan hasiera honetan Apple chip berria, prozesagailu berriak aurkeztu ditu, M3 prozesagailuak izango direnak, kasu honetan 3 bertsioetan, M3, M3 Pro eta M3 Max, eta aurkeztu dituzten ordenagailuak kasu honetan izan dira iMac, maigaineko all-in-one bertsio horretan maigaineko ordenagailuak, eta baita MacBook Pro berriak. Beste osagarri batzuk ere aurkeztu dituzte, beti bezala, xehetasun guztiak hor komunikabideetan eta Appleko webgunean daude, baina Apple jarraitzen du bere prozesagailu propioak egiten, eta kasu honetan M3 tokatzen zaio. Eta guri tokatzen zaiguna programa honetan berri teknologikoak komentatzea da, beraz, has gaitezen sarean zehar honekin. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Eta beti bezala berrien atalerako hemen sarean zearen daukagu gorekin Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Zen moduz, bi aste hauek? Ondo esango dugu, ja azkenean denboraldi kaskarra izaten hasi gara, etorri da udazkena... Eguraldi atalean, bai? Bai. Orduan, beroa bukatu da, eta ni gutxienez eskertzen dut. Hori gustuetako. Ni egia esan da, aste osoa eman dut Bilbotik Donostira, Donostirik Bilbora. Osea, eta ez dut egan egin, pero de milagro. Osea, kotxez joan da, eta autobusez ere, arazotxoak izan ditu autobusak momentu batzutan, orduan. En fin, saiatuko gara, egan ez egitea eguraldi honekin eta ordu honetan berri teknologikoak komentatzea. Haien artean, eta nirekin uste dut bat egingo duzura gaurko ordena antolatzerakoan, hitz egin behar dugu lehenik eta behin Vodafone Espainiako erosketari buruz. Bai, hori da. Eta gainera ezagutzen dugun pertsona, enpresa, kasu honetan enpresa baten. Pertsona juridikoa. Pertsona juridiko. Zergadun, hobeto esan da, zergadun baten partetik. Joan den asteburuan filtratu zen albistea, baina orain ja ofiziala da, Segonak Vodafone Espainia erosiko du 5.000 milioi euroren truke. Funts britainiarrak, ezagutzen dugun funtsa, 2015an erosi zuen Telecable
eta Euskaltel, eta 2019an joigo erosten saiatu zen, azkenean ez zuten erosketa hori burutu. Horrela, Espainiako telekomunikazioen merkatura itzuliko da, kasu honetan aldi ate, hobeto esan da, handitik. Bi konpainiek akordo loteslea sinatu dute, baina Vodafone Espainiaren salmenta zegonako egungo akziodunen onarpean eta dagozkion baimen erregulatzaileen baldintzapean dago, haien artean, suposatzen dugu, hemen sartuko dela Merkatu eta Lehiaren Komisio Nazionala, Batzorde nazionala, barkatu, eta esango dute zerbait honi buruz. Zeintzuk dira segonaren asmoak? Betiko kontuan funts britainiarrak erosi konpondu eta salduko du enpresa, haien betiko estrategia, konpondu kakotxen artean jarriko dugu, ja ikusi denuen ze egin zuten Euskaltelekin, eta azkenean Euskaltel bukatu zen hor una malventa asquerosísima, bueno, en fin. A ver, konpondu azkenean azteko ni esango nuke optimizatu, baina bueno. Bai, ekonomikoki konpontzea ez du esan nahi bezeroentzako konpontzea, lehenik eta behin. Bueno, eta gero ekonomikoki hori ni ez dut hain argi ikusten. Eta gero nahi Euskaltel ekonomikoki orain konponduta dagoen edo ez. Bai, hori da bigarren pausoa, hau da, zu konpontzen saiatu alzara, baina agian ez dago konponketa aukerarik, edo zu erosterakoan egin duzun ikusmen, lehen behin-behineko ikusmena, ez dakit, 100 eramatea zen, eta azkenean ezin duzu baino 60 eraman. Orduan, kasu batzutan akatzat daude, ez dira helburuak lortzen, eta ezin duzu zu pentsatzen zenuna inbeste diru irabazi. Zer gertakutuko da Vodafone eta Loguirekin gure herrialdean? Vodafone, printzipioz Vodafone deitzen jarrituko du, da, epe laburrean marka ez da aldatuko, gainera Vodafone kontuan hartu behar dugu atzerriko talde baten marka bat dela, orduan marka hori erabiltzeko baimena izanten jarraituko dute, behintzat urrengo 10 urtez, eta zerbitzu jakin batzuk, Vodafone taldeak zerbitzu jakin batzuk emango dizkio epe horretan urteko 110 milioi euroko kostuarekin gutxi gora bera. Hau da, orain arte Vodafone taldeak ematen dituen errekurtsoak Vodafone España, Vodafone delako, hemendik aurrera kobratuko dituzte, baina bueno, hori azkenean barne kontuak izango dira. Zegonako presidenteak Emon O'Hare esan duenez, Loguiri baliabideak eman dizkiote low-cost merkatuan dilerekin lehiatzeko, eta horrek telebista zerbitzuak barne har ditzake. Ojo, que vienen hau aidera, que vienen curvas. Low cost merkatu horretan telebista zerbitzuak diferentzia egingo du low cost merkatuan. Hau da, Digi nahiko fuerte sartu da, Digi edo baita ere uste du Finetwork, bestea da azkenengo urte, 2 urte, 3 urtetan nahiko inbertsio potentea egin dituztenak low cost merkatuan, eta ni uste dut gutxienez Digiren kasuan egin dutela inbertsio importantea prezioan eta prezioak ematen duten baliabidetan, hau da, baita ere egin dute inbertsioa beren azpiegitura propioa garatzen, ez? Gainera, ni esango nuke Digi ere low cost merkatu horretan, eta baita Logui ere ematen duten onura, depende. Haien oferta azken finean, oferta oso argia da. Bizpahiru produktu dauzkazu, eta bizpahiru produktu hoiekin kombinazioak egin daitezke, eta listo. Digiren kasuan adibidea jartzearren, zuntza daukazu 500 megakoa, gigabatekoa, eta haien sarean 10 gigakoa, eta punto. Daukazu ezer gehiago. Eta mugikorraren aldean, 4 tarifa dauzkate.
eta jazta, orduan, kombinazio horiek egiten dituzte, presio pizkat hobeago emateko, baina hori da haien oferta, osea, 3 pestaina daukate haien webgunean, fibra mobil, fibra eta mobil, punto. Orduan, uste hori dela ere, baina logoiren kasuan, horrelako zerbait gertatzen zaie ere, oferta txikia da, simplea, baina funtzionatzen duena, hau da, bezeroari ematen diozu erraztasuna. Eta erraztasuna ere, uste dut kasu honetan, batzutan baloratzen ez den balio bat izan daitekela. Bai, baina ez bakarrik erraztasuna, zer eskatzen du low cost tarifa bat kontratatzen duen pertsona batek. Hau da, lehenik eta bain presioa. Horregatik deitzen da low cost. Low cost da presio txikia. Orduan, ni presio txikia ordaintzea. Orduan, aldun hainbeste gutxi ordaintzea eta zein izango da. 5 euro hilero, 10 euro hilero, 15 euro hilero, mugikor baten arloan, pentsatzen dugu. Eta fibra eta mugikorren bat badaukat, 25 euro hilero, 30 euro hilero, hor daude topeak, vale. Eta hor, zer ematen du? Zer eman dezakete, ez dakit zenbat dei, eta ez dakit zenbat mega, eta ez dakit zenbat giga datuak nire mugikorrean. Hau da, abiadura gehiago eman alduzu konexio batean fibran, nola? Kasu honetan, nik kontatu dudan bezala, Digiren kasuan, izaten zure azpiegitura propioak, logo kasu honetan, badauka, Vodafonerena, orduan, ja, parean geratzen zara, eta bestalde, mugikorraren arloan, minutu gehiago eman, edota giga gehiago zure... Eta noski, konexioa, uste dut, oraindik Digi, 5G sartu du Digi, bere... Ez nago ziur. Uste dut ez. Momentuz. Logoiren kasuan, ez dakit ere, baina bueno, hor agian desberdintasun nagusi bat egin alduzu. Hau da, low cost tarifa bat, non zure mugikorra pres badago, noski, baina bueno, ja danik uste dut 5G daukate mugikor pilo bat, konexioa, zure daturako konexioa 5G izan dezake. Eta ja, non jarriko zenuke desberdintasun nagusia, eta gero ja nahi baduzu, arreta, bezero, zerbitzu on bat izatea, edota zuk deitzen duzun bakoitzean, minutu gutxitan, eta konponbide askarra, eta zer gehiago. Telebista, benetan telebista. Begira, ariketatxo bat egingo dugu. Hemen pantailan jarri dut Vodafoneko webgunea. Vodafoneko webgunea ikusita, hemen, claro, adivina, zer saltzen dute Vodafonen? Egia da, hemen daukagula fibra mobil, tarifas mobiles, odo fibra tal, baina hemen telebista bat daukagu, erloju bat eta batidora bat. Bueno, eta kontxora bat ere. Osea, hemen ja... Xiaomi batidora ja egiten dutu. Claro, alde batetik, zuntza eta mugikorrari buruz hitz egiten digute, baina beste aldetik, Black Friday, Vodafone Flex, gaiuei buruz hitz egiten digute, Logui webgunea pasatuko gara. Logui, tarifak. Punto. Eta, ¿qué significa ser de Logui? Eta hemen daukazu fibra y móvil, fibra, líneas adicionales. Digi bezala. Ez da... O sea, simple y sencillo. Ez da inbesterako. Claro, orduan, uste dut, adibidez, hori, zagonako zuzendariak esaten duenean, Loguiri jarri nahi diotela, telebista, balioa... Zenbat low costek ematen dute telebista? Uste dut Pepefon ematen zuela, baina Netflix edo Primerekin izaten, baina hori ez da telebista, hori da agian arpidetza bat streaming zerbitzu batean. Hau da, zure low cost kontratatzerakoan ematen du Netflix edo Prime. Fibra, móvil, energia. Punto. Bai, badauka baita ere, egia da. Baina, egia da, jartzen dutela Netflix eta Prime eta bar. Orduan, claro, hildon honetatik joatea, Virgin Telco ere egin zuen horrelako zerbait, bere planetan Netflix hartzea, aukera bat izan daiteke, baina horretaz aparte, telebista, Vodafoneko telebista bezala,
zentzu dauka merkatu horretarako edo segmentu horretarako? Depende ze motatako telebista. Ni baina... Pepefoneren kasuan eskaintzea, ez da telebista, ni ez nuke deituko telebista. Streaming zerbitzu. Streaming zerbitzu baten arpidetza. Hau da, eta izan nahi duzuna, hau da, edo Netflix, edo Prime, edo Disney, edo Spotify, es decir, arpidetza bat da. Claro, orduan, imono jarek esaten duenean... Jarri Microsoft irusei bo, zergatik ez? Jarri Office, ez dakit. Ba, claro, eske hori da, azkenean kontu hori, imono jarek esaten duenean, telebista jarri nahi diola loguiri, ba, niretzat, eso es una patada de los cojones. Zergatik, o sea, hablando en plata, zergatik, segmentu horren erabiltzeleak nahi du erraztasuna. Egia da, beste segmentu daukazula, Vodafoneko zerbitzuen barruan dela normalean enpresak, eta enpresak bai nahi dute erraztasuna baino beste zentzu batean dela hainbat linea edo hainbat mugikor eta esan jarri duzun eredua Microsoft 365 edo zibersegurtasun zerbitzuak edo antivirusa edo horrelakoak pakete batean jartzea zertarako faktura bat bakarrik izateko hilero zerbitzu guzti horiekin. Osea, eta hori baita da erraztasuna baino beste modu batean ulertuta. Orduan, Espainian bi marka izatea bata enpresako bideratuta behar dituzten zerbitzu gailu eta barrekin, eta bestea pertsonentzat bideratuta tarifa simpleekin eta punto, ba, estrategia ona izan leike. Eta justu hori izan da, azken urteetan Vodafone egin duen esango nizuke, oberena, logo izortzea eta tarifa errazak ematea. Eta, de hecho, saltzen duten balio hori, iragarkietan eta hori da. Orduan, en fin, logoi Vodafone izatzea ez da ideia una. Así pa empezar. Ba, bueno, zer gehiago kontatu dezakegu akordio honi buruz, aparte ja Vodafone eta Logi markaren etorkizuna pizka bat kokatu eta gero. Adibidez, zer gertatuko da Vodafoneren sare mugikorrarekin? Galdera ona. Egia da, alde batetik azpiegiturak, antenak eta dorreak eta bar, batzuk ja Vantage Tower enpresa bati saldu ziotela, baino orokorrean suposatzen da gertatuko dela Euskaltelekin egin zuten bezala, azpiegitura beste enpresa bati saltzea eta haiek sareko bezero preferente bezala geratzea. Eta zer gertatuko da banda zabaleko sarearekin? Vodafoneren egungo sarea 7,5 milioi etxe osatzen dute HFC eta 3,5 milioi FTTH. Hor daukazu honen klabe bat. Hau da, Vodafone sare oso zaharrak dauzka bere momentuan, bueno, es que Vodafone Espainiak daukan sarea izan zen bere momentuan auna eta askoz lehenago izan ziren Airtel baita, baina internet finkoaren arloan izan ziren kable enpresa txikiak Espainian banatuta. Orduan, Vodafonek eta gero izan zen, claro. Orduan, Vodafone denbora asko eman du bere zuntz propiorik gabe eta zuntz propio gehiena hartu zuen ono erosterakoan. Ze gertatzen da honekin? Onoren zuntza Euskaltelekoa bezala, HFC zena, bere garaian Euskaltelekoa bezala, onoren zuntza oso zaharrago, abiadura arazoak dituzte leku askotan. Orduan, claro, HFC hori erosi dezakezu, baina hori da zaborrera botatzeko. Osea, de hecho, Euskaltel azken boladan egiten ari duen bezala, HFC kableko nodoak izten ari ditu eta bere bezeroak FTTH-era pasatzen ari ditu. Zergatik, azpegitura hori oso sarkituta dagoelako eta gaur egun ez duelako ematen behar dituen prestazioak.
Claro, horretan baitara izan leike prozesu honetan merkatu eta lehiaren batzorde nazionalak esatea, bueno, agian zure sareko zerbait partekatu beharko duzu eta beste operagailu saldu behar edo saltzeko beharra jartzea bueno, eta horretan sartu leke ni berrietan irakurri du zuntzaren handizkako operadore bati saldu ahal diotela, baina nik ez nuen ezagutzen Onibia edo Lintia. Eta kontzeptua da zuntzaren handizkako operadorea. Bai. Hau da, operadore hauek ez dute bezeroi zuzenean ematen zerbitzua. Ematen diote enpresei. Ez da, ematen diote operagailuei. Bueno, bai, enpresei esaterakoan esan nahi nuen operagailuei barkatu. Zerbitzak saltzen dituzten enpresei. Orduan, izan leike ere, alde batetik HFC istea eta kentxa, eta zuntza, 3,5 milioi FTTH linea horiek, saltzea beste operagailu handizkakoari, eta geratzea, baita ere, mugikorran bezala, bezero bezala. Vale, galdera gehiago. Zer ondorio izango dugu hau bezeroentzat? Hori galdera interesgarria. Segonari, bere erabiltzailea basea modu organikoan hastea interesatzen zaio, printzipioz, eta horrek loguren eskaintza oldarkorrago bat ekar lezake, digiren estiloan, ez? Azkenean, indartzea marka hori eta horretik bezero gehiago eskuratzea. Itxura guztien arabera, Vodafonek bere premium izaerari eutziko dio eta segmentu profesionala indartuko du, komentatu duguna ere, zentzu asko daukana, bezero bakoitzeko diru sarrera handiagoa ekartzeko. Hori da azkenean helburua operagailu guztientzat, baina hori gaita ere mantendu behar da denboran eta ezin duzu diru sarrera hori handitu oso askar gero bera joateko. Eta gainera kontatu dugun bezala bere azpiegiturak desegitu beharko dituztela hor saltzerakoan hor inbertsio, desinbertsio prozesu asko dirua baita ere kenduko diote. Eta azkenik, sindikatuan egingo duten galdera. Eta ze ondorio izango du hau langileentzat? Imon Ojarek ez du konkretuki esan murrizketei buruz bere iritzia. Eta, esan du arlo teknologikoan gastuak murriztuko dituztela, batez ere IT departamentuan. Dios mío, es que ni... Ez dela gauza berririk, IT departamentuan murrizketa asko egon dira azkenengo urtean. Hori egia da ere, teknologia optimizatzea adibide bat jartzearen eta baita ere Imon Ojarek kontatu du entrevista elkarrizketa batean. Euskaltelen sartu zirenean, Euskaltel haien bezeroak kudeatzeko, uste dut ziren Euskaltel eta Telekable biak batera, 3 plataforma ezberdin zituen. Eta zegonak sartzerakoan, 3 plataforma horiek bat bakarrean bateratu dituzte, ez? Ideia ona da? Bai, kosteak murrizten direlako. Beste guztiei buruz esango dizut, azkenean Vodafone Vodafone España enpresa bezala, zerbitzuko enpresa bakarrik izatea nahi badute, sarea, bai sare mugikorra, bai sare finkoa dirudienez salduko dutelako horretatik diru sarrerak izateko eta bakarrik bezero sare hori erabiltzen duen bezero bakoitzeko ordaintzeko, azkenean zerbitzu enpresa batean geratuko dira eta sarea mantentzen dituzten guzti horiek ofizialki Vodafonetik aterako dira. Vale, ondo, eta horrekin kosteak murrizten dituzu, baina eske operagailu batek sarea ez badauka eta beste enpresen dependiente bada bere zerbitzuak emateko,
beste enpresa hori desagertzen bada, edo zerbait gertatzen bazaio, edo matxura bat badaukazu oso potoloa eta diru asko behar bada mai gainean konpontzeko matxura hori, zer gertatuko zaio Vodafone? Hori da, kasu askotan pentsatzen dena, ez? Osea, kanpotik errekurtsoak hartu behar badituzu zure zerbitzua emateko, noiz arte jasangarria baino onargarria edo sostenible en el tiempo. Hori da galdera potoloena kasu honetan. Ba bueno, uste dut ez daukagula galdera gehiagorik berri honi buruz. Bueno, galderak baina gauza gehiago hori da, esan duzun bezala, gauza gehiago gongo dira kontatzeko urrengo hilabetetan. Bueno, txaketa kendu dut, programa serio jarri delako. Oi. Bero dakako, sin más. Urrengo berria, begira, adimen artifizialari buruz hitz egingo dugu. Nola ez. Ondo badereitzo zu borja. Bai. Edo Europari buruz hitz egitea nahiago duzu. Ez, joan adimen artifizialarekin. Venga, gara adimen artifizialarekin. Kontua izan da G7ak mundu mailako arau batzuk adostu dituela adimen artifizialeko eta gainera lehia egon da, kasu honetan Europa eta Estatu Batu eske esaldi hau da para marcar Europa eta Estatu Batuen arteko lehian Japonia tarteko puntu gizaritu da. Bai, cojonudo. Mapa ikusterakoan Europa, Estatu Batua eta Japonia erdian. Bai, bueno, a ver, depende norako katzen duzun mapa. Bai, bueno, depende zenolako mapa, baina Europa. Eta hortik Asiak entzen baduzu, bueno. Baina Japonia geratzen da erdian edo eta geratzen. Ondo. Japoniako gobernuak araudi bat proposatu zuen hain zorrotza izan arren copyrighta eta datu pertsonalen azalpena bezalazko arazoeri eraginkortasunez aurre egiteko, eta ikuspegi hori ofizialki onartu dute G7ko liderrek berreki egindako akordio batean. Bueno, norbait ez badaki zer da G7, vale? A ver, ya suposatzen dut geopolitikari buruz konpondu garela, ez? Bueno, agian gaizka karbona bezala basarete eta munduari buruz gutxi badakizue. Esalduko dugu kortinilla bat beharko nuke hemen geopolitika Borja Arbosarekin. Sarean zehar esplikatzen du. Zer da G7, zazpien taldera, deitzen dela G7, foro politiko, gobernuen arteko foro politiko bat da, hor sartzen den Alemania, Kanada, Estatu Batua, Frantzia, Italia, Japonia eta Erresuma Batua, eta gainera Europar batasuna, baita ere kideara noski Alemania, Frantzia, Italia, Erresuma Batua, Erresuma Batua erain ja ez, baina badakizue, horrelako ordezkaritza politiko iraunkorra duelako, eta baita ere munduko ekonomia kombinatu handiena delako, eta beraiek hor diseinatzen dute politika internazional potoloak. G7aren akordioak jokabide kode bat sortzen du adimen artifizialeko garatzaileentzat, eta kode horrek adimen artifizialeko enpresa eta garatzaile guztiek jarraitu beharko lituzketen, ojo, hau dela nahi baduzu edo baduzu nahi, bueno, hainbat jarraibide biltzen ditu. Hala nola, Borja, lehenengo postuan implementazioaren aurretik eta implementazioan dauden arriskuak identifikatzea, ebaluatzea eta arintzea. Bigarrenean, kalte beratasunei aurre egitea eta erabilera desegokiari aurrea hartzea. Hirugarrenean, gardenak izatea, mugei eta erabilera egokiari buruz. Laugarrena, informazioa modu arduratsuan partekatzea beste erakunde batzuekin. Eta bosgarrena, datu pertsonalak eta jabetza intelektuala babesteko neurriak ezartzea. Top 5 adimen artifizialeko neurriak sarean zearen. Bai, hor dago. Bueno, azkenean
en fin, argibide edo jokabide nahiko orokorrak, ez? Bueno, arriskoak identifikatzea, gardentasuna, ez dakiz zer, oso ondo, baina azkenean... Babesa datu pertsona eta jabetze intelektualean. Azkenean, saltatuko pizkatxo bat berrian, komentatzeko berriak esaten duenez, jokabide kode horri atxikitzea borondatezkoa dela. Bai. Azkenean, jo que se, egia da, lantalde handia egin dutela, aliantza globalarekin eta elgarekin, edo gazteleraz OCDE, guztio kokatzeko, zer da OCDE? Hau esplikatu beharko dugu ere. Zarean zehar asaltzen du OCDE. Bueno, OCDE de la gazteleraz Organización para la Cooperación y el Desarrollo Económico, kasu honetan beste organismo bat, kooperaziorako, internazional eta 38 estatu osatzen dituzten organismo bat da. Ez ditut 38ak komentatuko, baina bueno, batez ere Europarrak, Ipar Amerikakoak, Japonia, Australia, batez ere, vale? Orduan, eta ja, uste dut, ez daukagu gehiago esateko. Oso ondo. Ba, bueno, konsenso handia, egia da, baina, en fin, neurriak ere nahiko... Herrialde bakoitzak gero ja bere kabuz, hau gehiago lusatzeko eta garatzeko aukera izango du, batez ere Europar batasunak dela neurri zorrotzagoak jarri nahi dituena. Orduan, imaginatzen dut, jadanik ja Europako Parlamentoan eta Kontseiluan prestatzen ari dira, urrengo neurriak edo urrendo reglamendua aratibin artifizialentzako eta noski hauek operatzen dituztenentzako. Hau da, OpenAI, Google, Meta, Microsoft bezalako enpresak, kasu honetan, araudi hau, jokabide kode, hobeto esan da hau, ez dira betetzera behartuta egongo, baina herrialde horietan operatu nahi badute, azkenean batzutan bai, beste batzutan ez, baina, bueno, hor kasu batzutan bai egongo dira behartuta. Eta begira, Europar batasunari buruz eta bere zorroztasunari buruz hitz egiten, uste dut momentua dela, Europari ateak irekitzea eta ikustea zein izan den azken neurriak hartu dituztenak. Europar batasunaren berria. Sarean zehar. Eta arlonetan, komentatu behar dugu, Europak debekatu diola Facebook, Instagrami eta Instagrami iragarki pertsonalizatuak erakusten orokorrean, debeku nahiko potoloa, baina ikusi behar dugu konkretuki zer suposatzen duen debeku honek. Kontua izan da, daudu esarako Europako arautzaileak Metari erabiltzaileen portaerak oinarritutako iragarkien erabilera debekatzeko premiazko erabakia hartu du, hau da publizitate pertsonalizatua, ezin dute erakutsiko. Norvegiako datu baseko agintaritzak egindako eskaeraren ondoren heldu da erabaki hau. Debekua orain heldu den arren erabakiak hilabeteak daramatza prestatzen, datu babeserako arautzaile honek azaldu duenez, 2022ko abenduan Metara joan ziren azaltzeko ezela legezkoa norbanako bakoitzari publizitate pertsonalizatua egiteko datu pertsonalak prozesatzea. Metak mugimendurik egin ez duenez asterisko, eta gero argituko dugu asterisko hori, erakunde arautzaileak ultimatum hori ezarri behar izan du. Claro, asteriskoa izan da berri hau jakin den momentu berdinan baitere jakin dugu, erantzuna ez izatea ez da guztiz teknikoki ondo esan da. Horrela izan, baizik eta Metak bai erantzun zuen esanez, plan bat martxan jarriko zutela ordainpekoa, publizitate pertsonalizatu hori kentzeko. Hau da, doako erabiltzaileek publizitate pertsonalizatua izango zuten bai ala bai, eta publizitate pertsonalizatu hori kentzeko
Facebooken eta Instagramen koketuki webgunean 10 euro hileko ordaindu behar ziren, aplikazioetan 13 eta beste plan bat argitaratu zuten 16koa, ez dut gogoratzen zeri buruz zijoan. Dena den, hau normala den bezala ez dute ontzat hartu Europan, eta metatik ofizialki iragarri dute, Europan ordaindu ahal izango dela publizitaterik ez izateko, hau da planak aurrera doazte, eta dena den doako erabiltzaileak 18 urtetik beherakoak badira, ezaiela iragarkirik erakutsiko. Prezioak uste dut, 9,89, hau da, 10 euro hilero zure nabigatzailean, eta sistema iOS edo Android batean 13. Muy korretan 13. Baina beste plan bat bazegoen ere 16koa. Dena den, zein da arazoa bata oso erraza da. Hori esen Twitterrekoa edo konfunditu ditugu? Ez deke Elon Musk jarraitzen du Twitter Plus Premium eta hori guztia? Ez, Twitter Basic Plus eta Premium eta hori zen 3 eurotan bekoa. De hecho, gidoian daukagu. Bai, horregatik ikusi dudanez, Premium Plus plana Twitterren zirela ia 16 euro eta horregatik esan dut, vale, konfunditu dugu edo metak baita ere atera du plan Premium bat 16 euroren truke. Ez dakit. Ez. 16 eurokoa ez dut gogoratzen, egia zen. Agian, bai. Bilatu dut, baina ez dut gogoratzen. Bueno, gauza da. Dena den, koska hemen zertan dago, eta zergatik metarekin sartu dira, valga la redundancia, porque se han metido con meta. Oso ondo. Zergatik sartu dira kasu honetan metarekin eta ez besteekin. Gauza oso erraz batetik. Meta ez du aukera ematen iragarki pertsonalizatu horiek kentzeko. Twitterren, Googleen, edo Xen, orain, aukera bat dago esateko ez duzula nahi iragarki pertsonalizatuak. Eta ya está, listo. Orduan, claro, normala da, ni pertsonakin normal ikusten dut, Europar Batasunetik esatea, ezin duzu zure, zu egin negozioa nahi duzun bezala, baina ezin diozu erabiltzaileari esan bere datuak erabiliko dituzula iragarkiak egiteko, eta ez baduz hori nahi, ordaindu. Hombre, erabiltzailearen datuak defektuz suposatzen da, Europar Batasunan dauzkagun legeak hartuz, ez duzula esertarako erabili behar, se supone. Orduan, zure negozioa oinartzea datu hoien erabileran, Bai. Borja, maida zuzure ikuspuntu liberalagoa ziurrenik. Ez dut bat ere gaizki ikusten, batez ere datuaren babesalako legeak hori kontatzen du, erabiltzaileak izan behar duela aukera, lehenik eta behin jakitea, bere datuak erabiliko dituzten gazteleraz de la elaboración de perfiles, baina profilen profilak egitea. Bai, profilak egitea. Bueno, vale. Profilak egingo ditugu zure datuekin eta gero informazio hori erabiliko dugu zure gustoak jatkiteko eta horrela erabakiak hartzeko, zuk esan duzun bezala, personalizatua. Orduan, lehenik eta behin jakitea eta bigarrena ezetz esatea. Eta hori eskubide bat da. Eta nire ustez eskubide bat izan behar da. Gutxienez jakitea, gero ja, zu kontratatu edo ez kontratatu izango duzu zure eskura, eta kaso askotan badakigu gure datuekin ez garela nahiko zorrotzak, edo ez Europar Batasunak den hainbeste, eta esaten dugu, venga, he leído y acepto los términos y condiciones, venga, emaiozu. Horregatik precisamente baina gauza bat da gu arduragabeak izatea eta beste gauza ja enpresa gu arduragabe bezala jotzea eta ez dizut ez da kontatuko. Amigo, horretan dago koska erabiltzaileak arduragabe izatea bere eskubidean dago, baina enpresak defektuz hori egitea en fin,
programa honen momentu honetara heldu garenez, erabaki bat daukagu egiteko, berri gehiago ditugu, baina Schrödingerreko berriak dira. Hau da, izan leike 40 minutu daramagunez berri askarrik izatea edo ez izatea. Eta orain erabaki hartu behar dugu, Borja. Eta nor hartzen du erabaki hori? Zu. Berri askarrak. Venga, edo si acaso berri askarrak. Erabaki hartu. Berri askarrak del todo, venga, berri askarrak. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarrak hasituko ditugu komentatu dugun bezala. Isa X Twitter buruz, euskaraz beti esaten dut Isa X Twitter, eurertzeko Twitter buruz, eta konkretuki oinarrizko arpidetza plan berri bat, eta premium ere plan berri bat abiarazi nahi dituzterako. Bai, el artista antes conocido como Twitter, Isa, biarpidetza plan berria biarazi ditu lehenik dagoen X Premium planari gehitzen zaizkionak. Oinarrizko plan bat argitalpenak editatzeko gaitasunarekin, hau da zure argitalpenak nahi bat dituzu editatu eta ja, egiaztapen markari gabe, hilean 3 euro ordaindu eta publizitaterik gabeko Premium Plus plan bat, hilean 16 eurotan. Hau da, barkatu, 16 euros bat dituzu ordaintzen, publizitatea jango duzu egunero. Claro, es que hori pentsate, berri askarra hauek ez dira oso askarrak izango, ya oso komento, vale? Baina momentu honetan, ni pentsatzen nuen, premiuma ez du iragarkirik kentzen? Ba ez. Osea, premium ordainduta ere, iragarkiak ikusten dituzu. Toma Elon Musk. Ole. No, jarraitu. Zer gehiago, urrengo berria jarri, sintonia eta hori guztia. Bueno, txistea ja kontatu dugu. Hori da. Toma Elon Musk. En fin, pizka serioago jarriko gara kontatzeko Europak aurren sexu abusen gatiko mezu pribatuen eskaneatzea mugatuko duela. Bai, Europako Parlamentuak adostu duenez, online aurren sexu abusuaren erreglamenduak ez du telekomunikazioen eskaneatze masibo eta preventibo bat baimenduko. Aitzitik, zifratzea muturretik muturrera baino ezingo da eten. Adingabeei sexu abusuen edukia zabaltzeko, gizabanako edo talde susmagarrien mezuetara iristeko ez bada. Logiko. Muturretik muturrera, badakigu zifratzea, hori nahiko arrunta da, komunikazioak babesten dituen enkriptazio sistema bat da, horrela igorleak eta mezu bat jasotzen duen erabiltzaileek soilik ikus dezakete haren edukia. Eta eragotzi egiten dute hirugarrenek edo zerbitzuaren ardura duten enpresak berak ura eskuratzailea. Gaur egun sistema hori WhatsApp, Facebook, Telegram, Messenger edo nahi duzuna erabiltzen da erabiltzaileen pribautasuna babesteko. Eta azkenean neurri hau da komunikazioen sekretuan mantentzearen hildo berean, beraz, bueno, oinarrizko eskubide bat da. Oinarrizko eskubide bezala. Beraz, Europar Batasunak arau bat egin du beste arau batzuekin koherente dena. Oso ondo, eskerrik asko Europa. Eskerrik asko. Eta azkenik, Europatik ez gara joango, kontatzeko patinete eta bizikleta elektrikoen batirietarako kargagailua ere harmonizatu nahi duela. Beste kargagailu bat, bai, Europar Batasunak kargagailu bakar bat harmonizatzeko lanekin jarraitzen du. Orain garraio bide arinen bateria kargagarrietan zentratzen da gailu elektroniko gehienentzat USB-C portua inposatu ondoren. Europar Batasunaren kargagailu bakarrari buruzko zuzentarauak USB-C kargailua ezartzen du eta 2024ko udazkenetik aurrera derrigorrezkoa izango da. Eta saridunak dira eman. Patinete eta bizikleta elektrikoa. Eta wearableak eta errealitate virtualeko kaskoak, dron komertzialak, bideojokoen kontrolatzaileak, irrati kontroleko jostailuak eta baita ere hortzetako eskuila elektrikoa. Europa Oprah Winfrey bihurtu da. USB-C zuretzako eta zuretzako ere eta zuretzako USB-C guztientzat. USB-C guztientzat, bai. Titulol. Bueno, Borja, lan nahiko saia daukazu titulol honekin pasaden... Berriro ere, horrela hasi zinen pasaden programan. Ez que pasaden programakoa oso nahi izan zen añona,
hainona YouTubeko short bat ere egin genuela. Osea, ni esan ez, Dimoarekin eskuan, Dimoari bueltak eman eta klongo, en fin, bueno, zer daukazu gaur hori... berri hori hobetzeko, berriaren egin zuten berdinak. A ver, espérate. Google Japonian aurkeztu du Googleren Gboard Bar. Bar ez kopak hartzen dituzuna, baizik eta barra. Teklatu bat da, tekla guztiak ilara bakarran dituen diseinu batenean. Nabarmentzen dena aukera. A ver, barkat. Hau da, jarrera honen ondorioz, teklatu midanatua 1,65 metro. Baina gutxiago da. Baina Google esaten du, beso onak dituzu, askarrago bilatzen duzun tekla aurkituko duzula. O sea, me voy. Noa, berria irekiko dut, honen, argazkia ez ikusten dut dela marrazki bezera. Bai, kontzeptua, baina bueno. Kontzeptua bakarrik egin dute. Bai, baina bueno. Normal, o sea. Hau da, teklatu guztia ilara batean. Vale, teklatu guztia ilara batean eta irudian jarriko dugu, porque es que ni psikotropiko nago ja honekin. Irudiak, ja, guztia esaten du. Osea, efectivamente, teklatu guztia barra batean jarri dute. Eta gainera, jarri dute letra guztiak segidan, gero espazioa eta gero beste guztia. Osea, bai. En fin, zer esan dezake hori buruz? Zan ere Google beharrezko jarraibide guztiak argitaratu ditu GitHuben, baina Googleek ofizialki onartzen ez duen produktua dela onartarazi dute. Vale. Osea, Gboard Bar deitzen diote, baina ofizialki ez da Googleena. Oso ondo. Eta aklarazio bat, Japonian ez da April Fools edo inocentaren egunean aste honetan. Ez, Google Japonian aspertzen direla eta ez dakiteia zer egin. Bai. Dute, begira, noizbait, kalera joko gara, enpresa hau beherakadu alako. Orduan, bitartean, ondo pasako du. Está despedido, y con razón. Es que, horrela da. Es que, se gehiago esan. Aspertzen dira, bai. Se gehiago esan dezake gueni buruz, eser gehiago. O sea, Google Japonia. Ordu Iñigo, hobeto dute marka. Es que txapela Dimoarena klongo ezin da hobetu. Baina, bueno, hor, gertu da, urrengo programan ere Google Japoniari buruzko titular bat ekarriko duzu. Ikusiko du lehen bere webunea. Es que, de verdad. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Jingelak esaten duen bezala, zure mezuen zain gaude, baina Google Japoniaz basarete, Google Japonia, ja, stop. En fin, beti bezala programa bukatuko dugu eskerrak emanez, lehenik eta behin Mikel Carmonari ekoizpen eta berrikuspen tekniko taldean dagoena beti, baita Borja Arbosari ere berri hauek gurekin komentatzeagatik, eskerrik asko Borja. Eskerrik asko Iñigo eta entzule guztioi hurrengo programar arte. Eta baita erratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldei programa honen emisioa posible egiteagatik. Esan behar dizuet, komentatu behar dizuet, elkarrizketa bat prestatzen ari garela, nahiko interesgarria izango dena. Ez da bideo jokoena, baina izan leike gaizka gurekin egotea elkarrizketa horretarako. Beraz, ni zu izango banintz, ez nuke galduko urrengo sarean zereko programak bitartean, badakizue X
el artista desconocido como Twitterren gaudela, eta baita gure webunean sareanzehar.eus, hor bagaude programa zahar guztiekin, eta gure ekoizpen guztiarekin bitartean, eskerrik asko programa entzuteagatik, ondo pasa urrengo bi asteak, eta urrengo arte, agur!